Apa. Bai, kaixo. Astelena. Bai, guk kafe lehena esaten dugu. Nola? Astelena, kafea lehena. Ah, bai, guri ame hola izaten da. Bai, eh? Gaur azkena hobizi eguna. Nola? Gaur abenduak hiru dala, gaur bukatzen da euskaraldia. Bai, eta? Ba, eman nula izena hobizi izateko, eta gaur dala azkenengo eguna. Eta ez duzu jarraitu behar? Jarraitu, nola ba, gaur bukatzen da? Bai, ez duzu ondo ulertu. Gaur bukatzen da, 11 eguneko ariketa. Baina hau bizi izaten jarraitu dezakegu, eh? Bai, eta zer egin dezaket. Abenduan lautik aurrea ze? Bueno, ba, lehenengo, erabaki hartu beharko dugu. Zein nahi dugun. Zer nahi dut, oain arte bezala segitu, ikasi nahi dut beste kerdera zerantzun arren euskeraz jarraitzen, ikasi nahi dut gaztelania eusten, besteak euskeraz aidean artian, bueno, hor variante pila bat bizi izan ditugu egunotan, eta bueno, momentua proposa izan leike, mendik aurrea, zer egin nahi dugun ikasteko. Bestetik, igual, egin ditugun aldaketak kontziente egiten saiatu beharko ginake, lagundu ingo digulako. Aldaketa horietan zerk lagundu digun identifikatu, nola egin ditugun aldaketak ere identifikatu. Bueno, anik erabili nun, ba, esaldi hau aldaketa hasteko, nik arrazoi bat eman nun, besteak keinu bat erabili zuen. Bueno, ba, erabili dezuen hori behintzat, identifikatu nola eman dezuten aldaketa, eta egiteko modu horietan zuen estiloa zein den edo ja identifikatu baldin badezute, ba, eutxi edo egin beharreko aldaketa horiek behintzat egiteko urratsak edo irudikatu hemendik aurrerakoak. Helburu lorgarriak jartzea, txikiak, osea beti ez hiru batzuetan jartzen ditugu azken muturreko helburuak eta igual, bueno, ez. Urrengo urratsa zein da noretzako, bai? Batzuna urruti golnaike, beste batzuna gertuago, bueno, urrengo urrats hori behintzat identifikatu eta neurria hartu. Eta, bueno, ba, lehen esan dakoa, ez? Bueno, pues, 11 eguneko zikloiek, 11, hilabete bat, 21 egun, bakoitzak behar duen hori behintzat epeak jarri, kontrola eduki ahal izateko aldaketarena, edo behintzat intentzioz egin ahal izateko aldaketa. Esango nuke, bueno, euskaraldiak erakutsi digula egin daitekela iruditeri berri bat izateko aukera ematen digu. Esango nuke, gutako bakoitzean ebai egin dezakegula hori sinistu degula, aldaketak askotan esaten da, ohitura aldaketak ezinezkoak die, oso zailak die, eta ez di oso zailak, baina bai eskatzen dute arreta ondila eta atentzio ondila jartzea. Nola egin ere ikasi deu, bakoitza gure modura egingo deu, gainera segurasko ikiko ditugu modu asko aldaketak egiteko, eta horiek baliatu, ja identifikatu ez nola egiten dituan aldaketak, eta guen intentzio zitean noa, bai? Ze azkenean ibilbidean hemendik aurrea ja igual bakarrigoaz lagun batzukin bai, baina ja ez dakogu euskaraldia babesa, baina bai euskaraldiak utzuten digun ondarra. Eta, bueno, pues, nik animatu behintzen eta animatzen zaituztet, emozionalki iztun askeak izaten ikasi arteko urratsak ematera.